energia eraginkortasunari lotutako jardunak sakontzea sektore kontsumitzaile guztietan. Petrolioaren azken kontsumoa 2000 eta garren urtean, euneko bederatzi murriztea 2000 eta margarren urtearekin alderatuta, energia berriztagarrien aprobetsamendua euneko larogeita zazpi igotzea 2000 eta hogei garren urtean, edo teknologia eta industria garapenaren lehentasunezko sortzi arlo sustatzea energia esparuan eta energia sektoreko enpresen fakturazioa, eko geita bost igotzea, hauek dira 2000 arte Euskadiren energia politika gidatuko duen estrategiaren helburuak. Plan hau gaur onartu da gobernu kontseiluan eta honen ostean bosera maileak presuen gizarteratzeari buruz zitzegin du. Espero dugu ba, e, presoak e, egiteko bere ibilbidea, ez? eta ibilbide pertsonala izan behar da, e, aitortu behar dute ba, egin ditute dituzten kalteak gizarteari eta baita ere e, kartzelako legeak onartzea eta bide e, gizarteratzeko bidean sart, sartuko dira, ez? Baina beti indibidualki eta pentsatzen badute amnistia batean ba erratuta daude. Hori ez da existitzen Espainiako legalidadearen barnean eta ez da existituko eta nik uste dut txarra izango litzatekela eurentzat baita ere e, pentsatzea hori ez, eta frustrazioa behar bada eramango diek.